sukaldeko leiotik etxea agerira. Muinu txikiaren gainean, zeru urdin kobaltoa ia beltzaren kontra islatua. Ez dakusa leio argiturik, baina piztua dago jadanik lorategira ematen duen atekoa. Urrundu denerako etxearen nostalgia nabaritu du. Pianoa faltesi oidu bereziki, etxe itxusi honetan dagoelarik eta edukiko balu ere ezin joko luke auzokoak azerretu gabe, paperezko horma hauekiz. Bitan datorkio galdera bera, epe laburrean. Zein neurritan izan da Martinen estatusa oztopo? Arekin, behin betiko bizitzen jartzeko? Bere adinarekin ez da honez gero maitasun erromantikoaren defentzaile sutsua, baina beldur dio naitasunetan interesatua izateari. Ziur zegoen, biugoren labiales irakurri izana. Pertsonak sudurra edo begien kolorea bezain berezkoa duela dirua. Kunstantiel alegia eta gizon baten estatusagatik eta honen ondorio diren segurtasun, ongizate fisiko eta barrengatik erakarria. Sentitzeak ez lukeela zertan duintasun gutxiagokoa izan, galaitasunaz maitemitzak baino. Naiz ordu, erdi eta gehiago eman duen testu zehatzaren bila aurkitu gabe. Itz bitxi batekin bai egin du topo. Ribuidizmi. Fedale o deban dezenui kontzortzea bite. Martinek daukan makurdura, bere burua zahartzak azaltzeko joera definitzeko berariazkoa. Aurrauzo pila platerean oiaz ziratu itxusiaren gainean.